Inorrek ez dit esango zerrin behar deten, zerrez, ni nahi detena. Gustatu alda, igual ez, gutxiago gehiago, hori da merkatua. De repente hemen bakarrik egotian ebai, me viene un poco a... ez dakit, pues, con los que vivían aquí, edo. Sorgi puntua kasu hortan? Bai, familian gaina, baina gero hemenen naiz behaiekin inoiz etorri, beti bakarrik. Eta bana euskan obarilluak, no? Bakarrik etortzeko hemen. Mi mami, venga, guazen a descubrir. Eta diez neonian Parisen ikasten, jute zerala hasiera baten igual teknika lantzen, baina gero eta hainbeste ordu pasatzituzun, bazkenian etortze zaizu barruan dauzkazun horiek ateatzen hasteia, no? Orduan hasi nintzen, ni gaina daukatela kriston hilia, hile pilo bat, zizitzaiten etortzen hau, nago Parisen, baina naiz konektatzen ere infantziakin hemen pasatu nuala eta hori aidala transformatzen ere profesionalki kable gainean iten detena, da todo un... da maravilloso. Guazen arre. Da superpolita irtera argia sartzen danean. Eta soinua, tantana da increíble. Gogoratzen naiz egun fijo bat izan zela, irakaslea etorri izan da esan ziten. Garazi, badakizu kablian dantzatu aldezula? King, de repente, frun, irikizan mundu bat. Eta hor, venga, orduak, kilometroak albo batera eta bestera juteko, inoa ez juteko, baizik eta zure barrura, karrera guztia, eta orain, Euskal Herrira berriro, gauza honekin zein aldet. Bartu maleta osua, eta esan, guazen Euskal Herrira zabaltzera, ikasi detena. Gelditzen bagera gure tradizioekin itxita, hemen, kobazulo horretan, kobazuloa dauka ate bat, kanpora ertetzeko, berdina. Gure gu pertsona bezala, edo gu herri bezala, edo gu nazio bezala, edo mundu bezala, daina handia ezin gerala gelditu bakarrik gure etxe albuan dauzkagun eta pentsakerekin, ezta? Ai, eta ite jo, eta plek pegatzeko. Jutea pasatzen eta gero ipurdia da hori, ipurdiakin. Ipurditik ateatzen zaio, dijoa estiratzen, eta pegatzen du gero ipurdiakin como plit txistuaz. Bixina. Dagor, gustora. Hau da, tailerra artillakin eramak beti lan eta gustatu zaionan, eraizpake bai. Eta nahi tokatzen zitzaiten Erdiaroko merkatutan bari jaiten, egal 8 urteekin, horrela, ja. Eta Parisen neola, de repente esan nuan, ostras, baina zinekin eta aria denbora osoan eta orain ariaren gainean ibiltzen naiz. Eta horrek ebain ziten, kobazuluan kontau deten modura, de repente horrek nere hileakin kobazuloekin transportatzen ziten movimentu batera,
historia honekin dramaturgia izitzaiten idaztena, erraia, nire ikuskizuna dauka erraia, nahi du esalan bizteraz, eta gero pixkat konfundiu eskero ere bai izan da erreia, dala kamino. Gaude Azbinenean, dala arte eszenikoen laborategia, eta hemen azkenean gaude oraingoz bentsat zirkuko artistak, non dan gure espazioa entrenatzeko, gure material profesionala lagatzeko, tailerrak emateko, intensiboa, azken batian da hasi ematen herriari zerbait, eta gero erantzuna edukiko dugu. Oraingoz da hasi ematen kultura herriari. Polita daukanak kableak, eta beti gustatzen zait esaldi hau, dala ez erala jun behar oreka bilatzera, baizik eta desoreka jolastera.